Egunon guztioi, espero dut ongi zaretela, hemen dituzue aste hontarako hautatu ditugun 6 berriak. Maiatzaren 24ean Parisen Labek eraman zuen hautagaitza onartua izan da. Hemendik aurrera sindikatuak enpresa txikietako bozketan ere hautagaitza proposatzen halko du. Bretoi eta Korsikar sindikatuek aldiz ezezkoa jaso dute. Atzo eman du epaia Parisko Dei auzitegiak. Egoitz Urrutiko etxea erruduntzat jo du izaera terroristako gaizkile taldeko kide izatea leporatu zaio. Erruduntzat joa izan bada ere ez zaio zigorrik ezarri. Ego Euskal Herrian sexu harreman baten bitartean preserbatiboa adostasunik gabe kentzea delitu bat izanen da oraindik aurrera. Espainiako auzitegi gorenean erabaki dute ez dakigu oraindik ze zigor emanen den. Israelgo parlamentua UNHCR Nazio Batuetako Palestinako errefuxiatuentzako laguntza eta eraikitze bulegoa talde terrorista kontsideratu ala ez eztabaidatzen ari da. 52 diputatuak eman diote baiezkoa lege proposamenari eta 6ek ezezkoa. Belgikako fiskaltzak esanik polizia miaketa bat egin dute Europako Parlamentuan eta parlamentuko langile baten etxean. Errusiaren eskuartze bat ikertzen ari dira Europarlamentuan. Tailandiatik dator berria. Kanguro batek Chiang Mai hiriko zootik ihes egin du. Langileek ez dute gelditzen jakin. Egunak dira, ihes egin duela eta pixkanaka Tailandiatik kanguruaren irudiak heltzen zaizkigu Tailandiako kaleetatik ibiltzen. Mil esker guztioi Sixpacka segitzagatik, aspalditik ez dugu eskatu baina utzi bihotxo bat otoi plazer egiten du. Bitartean ongi izan eta laster arte.